Kaixo, Ane Ferranz Agirre naiz, eta gaurkoan gai baten proposamenari buruz arituko gara. Aukeratutako oinarrizko jakintza batxilergoko lehenengo mailako mundu garaikiaren historia ikasgaian kokatuko nuke. Multzoan, eta honako hau izango litzateke bere izenburua. Historia garaikidean nazioen eta estatuen arteko gatazken faktoreak, gertaera historikoak, osagai emozionalak eta memoria kolektiboa. Jakintza gai hau interesgarria izango litzateke batxilergoko lehenengo mailan lantzea, ikasleei jada DBH-en zehar jakintza historiko eta sozialak garatu dituztelako. Eta orain izango litzatekelako momentua jakintza hauek modu kritikoago eta sakonago batean lantzea. Urteko programazioari dagokionez, jakintza gai hau hiruhilekoan kokatuko genuke, ikasleek aurreko hilabeteetan zehar nazionalismoaren sorrera, imperialismoaren sorrera edo 20. mendeko gertaera historikoi buruzko jakintzak dituztelako. Hala nola lehenengo eta bigarren mundu gerrak edo gerra hotza bezalako gertaera historikoi buruz. Testu inguru honetan ikasleek ikuspegi zabalago bat izango lukete eta hausnarketarako momentua iritsiko litzaieke. Aurre jakintza horiek identifikatzeko eta aktibatzeko erabiliko nukeen hasierako jarduera bezala, albisteen azterketa bat izango litzateke. Non ikasle bakoitzak albiste bat ekarriko lukeen gelara, eta ikasle guztion artean albiste hori aztertuko genuke eta horri buruzko eztabaida bat egingo genuke. Gai honen irakaskuntza ikuspegi kritiko eta aktibo batetikan landuko nuke ikasle ikaskuntza prozesuaren erdigune izanik. Helburua ez litzateke izango gertaera historiko askoren zerrenda bat izatea, baizik eta gertaera historiko hauen atzean dauden faktore emozional, simboliko eta historikoak zeintzuk diren jakita baizik. Bestalde, gai hau 8 saioetan zehar banatuko nuke, saio bakoitzari 50 edo 55 minutu eskainiz. Edukia jorratzeko erabiliko nituzken baliabideak anitzak izango lirateke. Hala nola testu historiko laburrak, bideo dokumentalak ikustea, biktimen testigantzak, mapa historikoak edo prentsako albisteak besteak beste. Testigantzei dagokionez interesgarria izango litzateke gure ikasleak bere senideekin harremanetan jartzea eta haian hauek kontatzeko zerbait izatea, eta ondoren ikasleek nahiko balute senide horiek kontatutako pasarteak klase guztiaren aurrean partekatzea. Baliabide horiek praktikan jartzeko eta barneatzeko jardueren artean, eztabaida gidatuak, talde lanak eta idatzi zein ahozko hausnarketa individual eta kolektiboak izango genituzke. Ebaluazioari dagokionez, ebaluazio jarraitu eta konpetentzietan oinarrituta egingo nuke. Eta ez litzateke soilik azken emaitza kontuan hartuko, baizik eta ikasleak ikasketa prozesu osoan zehar izan duen parte hartzea zein izan den, bere hausnarketarako gaitasuna eta izandako ikuspegi kritikoa. Horretarako errubrikak erabiliko lirateke, aurkezpenak, idatzizko lan laburrak eta eztabaidetan izandako inplikazio maila kontuan hartuz. Laburbilduz, aukeratutako oinarrizko jakintza honek aukera emango lieke batxilergoko lehenengo ikaslei historia gertaera militar eta politikoetatik haratago, faktore emozional, simboliko eta sozialak ere barne hartzen dituen zientzia soziala bezala ulertzeko ere.